hasi ginen, bueno, bere garaian, krisialdia zizanean, subprimes delako horiekin, eta gauza guzti horiekin, hasieran egin ziren diskurtsoak, egia da, bai izan zirela, kapitalismoa zalantzan jartzekoak. Baina kapitalismoak indarrazkoa doka, eta botere ekonomikoak indarrazkoa doka, eta beraz, diskurtso horiek erabat alde batera utzi ziren, eta hasi ziren murrizketei buruz hitz egiten, kapitalismoa salbatzeko. Ni uste oso modu argian izan behar dela, hemen krisialdia ez da uolde bat, krisialdia erabaki politikoek ekarri dute, eta Espaini mailan, hain zuzen ere, erabaki zutenian bankuen zorra publiko bihurtuko zutela. Hori izan da, herri honetan hartu den erabakia, Eusko Alderdi Jeltzalea kongresuan bat egin zuen baita ere erabaki horrekin, eta beraz, pribatua zen zor haundiena, publiko bihurtu da, eta horrek suposatzen duen defizita. Eta hortik aurrean, hasi izan dira, bueno, krisialdiaren inguruko ikamika guztiak, zorra, nola finantziatu, arrisku, primo, lehengusina, ozakit euskera esnola izangoan, dena delakoa. Eta nik uste dute erabaki horretan kokatu behar dela. Niretzako, hemendik gauzak aldatzeko modu bakarra zen izango litzateke, hegoaldeko Europar herriek fronte bat egitea. Frantzesakin hasita, portugesak, espainiarrak, greziarrak eta italiarrak. Eta Alemaniari esan, egiten ari den politika hori ezen ekikela jarraitu. Banaka badoa, herri bakoitza eta unionen arte, banaka doa herri bakoitza, bat ere, ikuspuntu globalik ez dagoelako, seguraski, Alemaniak gaientzen jarraituko du, eta hemendik aurrera izan ditzazkegun urrengo urteak oso urte gogorrak izango dira. Horretik nik uste ezinbesteko dela, bueno, ba alden neurrian, Euskadin, gutxienezko muga batzuk jartzea, Madrilentik etorriko zaizkigun neurri horiei.